Kontsumoarekin hasi aurretik, ekoiztutako ondasunak nola banatzen diren aztertu behar da. Nola hurbiltzen zaizkion ondasun horiek kontsumitzaileari eta zenbat iristen den kontsumitzailearen ganaino komunitateak norbanakoen eskuetan jarritako zerbitzuak ordaindu eta gero. Banaketa horren berri emateko, hiru kapitulu prestatu ditugu. Enplegua, gaur landuko duguna, ondasun ekonomikoak eta zergak. Has gaitezen bada gaurkoarekin. Lehendabizi zer dagoen banatzeko ikusiko dugu. Kontsumitzen edo erabiltzen den produktu oro, produkzio deritzon jarduera ekonomikoaren ondorio da. Prozesu produktiboetan, aurreko kapituluetan esan dugun bezala, lau faktorek hartzen dute parte. Lurrak, lanak, kapitalak eta enpresak. Errenta, subjektu ekonomiko batek prozesu produktiboan, dela ondasunen produkzioan, dela garraioan, dela zerbitzuetan, parte hartzeagatik aldian-aldian jasotzen duen diru kopurua da. Errentak, produkzio faktorearen arabera, izen ezberdina hartu ohi du. Langileek jasotzen duten errentari, soldata esaten zaio. Kapitalaren ondorioz jasotzen denari, interes edo dibidendua. Enpresaburuen ondar errentari, berriz, mozkina. Ikus dezagun orain, errenta horrek zer nolako bidea egiten duen. Produkzio faktoreek jasotzen duten errentaren zati bat kontsumo ondasunak erosteko erabiltzen da, eta aurreztutako dirua kreditu erakundeetan sartuz inbertsioak egiteko. Errenta dirutan neurtzen da moneta ekonomietan eta jarduera ekonomikoaren etengabeko funtzionamendua ahalbidetzen duen fluxu zirkularra ezartzen du. Bi hitzetan esan da, enpresek eta estatuak dirutan ordaintzen diete pertsonei. Hauek diru hori gastatu eta inbertitu egiten dute, eta horrela dirua berriro produkzio entitateetara itzultzen da. Subjektu ekonomikoa herri bat denean, ordea, ondasun eta zerbitzu produkzioan urtean zehar parte hartu dutenek jasotako diru kopuruari, nazio errenta esaten zaio. Lurralde baten aberastasuna bi modutan neur daiteke. Neurri horiek egiteko, urtebeteko epea hartzen da oinarritzat. Batetik, ekoiztutako guztiarekin batuketa eginez neur daiteke. Horretarako, ekuazio hau hartu ohi da oinarri. Ondasunak bider prezioak berdin nazio produktua. Zehazkiago azaltzearren esango dugu, nazio produktu bi daudela. Batetik, nazio produktu gordina daukagu. Nazio produktu gordina, herrialde batek denbora tarte jakin batean, eskuarki urte batean, produzitutako azken ondasun eta zerbitzuen balioari, atzerritar faktore produktiboek emandako zerbitzuei dagokien zatia kenduz,
eta faktore nazionalei beste herrialdeetan emandako zerbitzuei dagokiena gehituz lortzen da. Bestetik, nazio produktu netoa daukagu. Nazio produktu netoa, nazio produktu gordinari amortizazioak kenduz kalkulatzen da. Bada beste modu bat nazioaren aberastasuna neurtzeko, produkzio faktoreei ordaindutako guztiaren batuketa eginez. Hau da, langileek jasotzen dituzten soldatak, kapitalaren ondorioz jasotzen dituzten interese edo dibidenduak eta enpresa buruek jasotzen dituzten mozkina batuz. Emaitzari nazio errenta esaten zaio, eta nazio produktu garbiarekin bat dator. Errenta korronten eginkizuna ekoiztutakoa banatzea da. Soldatak, erraz asko ikusteko moduko eskemarik jarraikiz banatzen dira. Zenbat eta handiagoa soldata, orduan eta ondasun gehiago eta alderantziz. Gauzak horrela, enpleguak eta enpleguaren ordainketak aparteko garrantzia daukate, batez ere enpleguaren ordainketari dagokion atalak. Hauxe baita, ekoiztutako ondasunei kontsumoaren ateak irekitzen dizkiona. Ondasunen banaketaz eta banaketa horretan diruzko ordainketek daukaten betekizunaz ari garelarik, ezin ahaztuko dugu, lanik ez izateagatik, errentarik jasotzen ez dutenek osatzen duten kolektiboa. Langabeziaz ari naiz.